Kaixo, Gorka Palazio naiz eta bideo labur honetan bi lotura edo esteka erakutsiko dizkizuet, ba Telegrameko bot zerrendak ikusi ahal izateko. Botak badakizue garrantzitsuak direla Telegram mezularitza aplikazioan. Ba, boten bidez hainbat gauza egin ahal izango dituzue, eta horrexegatik, lehenengo eta behin, ba, zerrendak non dauden, non topatu ahal ditugun ikusi beharra dago. Lehenbizikoa da Telegram Channel, hemen ikusten duzuen kanala, hain zuzen, telegramchannels.me barra bots, eta hor topatu ahal dituzue kategoriaka, hain zuzen, atonduta, ba, hainbat, hemen ikusten ditugu kategoriak, ba, blogak, animaliak, ekonomia, kripto txanponak, ba, bidaiak, eta bar. Gero beste modu batez ere atondu edo antolatu ahal ditugu, azkenekoak ikusi ahal izateko, newest, eta top rated filtroa edo iragazkia jarriz gero, ikusi ahal izango ditugu ba, onenak edo arrakastarik handiena lortu dutenak. Beraz, hau da lehenbizikoa, Telegram bots, telegramchannels.me izeneko webgunean dagoena, hemen daukazue helbidea. Eta orain, pasa gaitezen bigarrena ikustera. Bigarrena da telegramic.org/list. Eta zerrenda edo lista hoietan, zerrenda hoietan, ba, kanalak eta beste zerrenda batzuk ikusi ahal dituzue. Gu honetan sartuko gara, Official Telegram Bots izenekoan, eta hor topatu ahal ditugu oso ondo ipinita, hain zuzen, ba guztiak. Direktorioa eta esan bezala, ba, joan algara beste batzuk ikustera eta bar. Bestean baino gutxiago daude, baina gogoratu Telegramik honetan taldeak, stickerrak, goian daukazu lotura, stickerrak, taldeak eta kanalak ere bai topatu ahal dituzuela. Ba, oso zerrenda politak ikusi ahal izateko, ba, bot bat zuei gustatzen zaizuena eta ba, funtzionalitate bat behar duzuena gauzatu ahal izateko bota izango dena. Ez da? Hau da, gero kargatuko duzuena eta automatikoki gauzak egin ahal izateko. Denetarikoak daude, beste zerrenda batzuk ere badira, baina esan bezala guk oraingo honetan bi hauek ikusi ditugu. Telegramik webgunean dagoena eta Telegram bots, telegramchannels.me URL-ean dagoena. Eskerrik asko eta beste bat